Mikel Aiestaran kazetari eta idazleak azken 20 urteetan eguneroko batean jasotako gazako historioi liburu formatua eman zion apirilean. Argitalpen horrek erderaz ikusi zuen argia. Orain, Ibon Plazaola itzultzailearen laguntzarekin euskarazko bertsioa plazaratu du. Multiformatuan egiten dut lan, irratietan, telebistan, sare sozialetan, egunkarietan, eta baita orain liburuak idazten ditut. Eta liburuetan egiten dut normalean eguneroko informazioan egiten ez dudana. Hau da, lehenengo pertsona erabili, nire bizipen pertsonalak sartu, eta azkenean nire lana da, nire bizimodua. Han bizi naiz, eta horregatik oso historia pertsonalak kontatzen ditut, izen eta bizenak. Zoritxarrez, gaur egun Gazan gertatzen ari dena da, zentsura maksimo aplikatzen ari da, hau da, ez daukagu sartzerik, kazetari bezala, horrek sekulako frustrazioa sortzen dit, profesional bezala, eta bestaldetik, barruan dauden gure lagunak hiltzen dituzte. Ez 200 baino gehiago hil dituzte dagoeneko. Beraz, garrantzitsua zen horrelako liburu bat orain ateratzea, eta horrelako liburua oso pertsonala izatea, bai, nire historiaren aldetik, 20 urte eman ditut Gazara joaten, 10 dozenak aldiz egon naiz Gazan, gure familian ere sartuta dago, nire emaztea erizaina delako, baita gondalanean Gazan, eta ez dakit, beti harreman oso pertsonala eta oso istua izan dugu Gazarekin. Beraz, liburua egin behar nuen bai edo bai. Momentua delako, Gazari buruz hitz egiteko formato guztietan. Sare sozialetan, irratietan, egunkarietan, eta liburu batekin ere, aspaldi nuen proiektua buruan, baina gauzatu gabe, eta urriaren 7ko erasoa ikusi ondoren, berehala ikusi nuen momentua zela, dena utzi nuen eta martxan jarri nuen berriro liburu hau, Iruditzen zait, orain dela momentua, Gazari buruz hitz egiteko eta Gaza ez ahazteko. Gaur egun Gazan ikusten duguna da, zentsura aldetik, esango nuke, inoiz ikusi dudan zentsura handiena, Alde batetik ez daukagu sartzerik eta beste aldetik ari dira gure kolegak hiltzen. Horregatik oso garrantzitsua da, zenbakiz aparte izenak aipatzea, izen da bizenak. Gazatarrek izena dute, Gazatarrek bizimodu bat dute, eta beti nire helburua izan da liburu honekin izen horiek azaltzea eta historia txiki horiek azaltzea eta historia horiekin Gazan dagoen errealitatea pixkat erakutsi jendeari, erakusteko zenbaki bakarrik ez direla. Iruditu zitzaidan liburu honek 2 protagonista edo dituela, izenak batetik eta denbora bestetik. Eta euskal esaera zahar ezaguna etorri zitzaidan burura berehala, hau da, izena duenak izana du, edo bestela esan izenik ez duenak, izendatzen ez denak, izana galtzen du, edo hortxe gelitzen da erdi edo guztiz ahaztuta, edo estali edo isilarazi egiten da, apropos eta asmotxarrez, zerbaitek izena eta izana izate hutsa mehatxu baldin bada. Eta pentsatu nuen horregatik direla ingarrantzitsuak lekukoak, bertatik bertara ikusi eta entzundakoen berri ematen dutenak, bestela izenik ez lukeena izendatzen dutelako eta beraz ezkutuan dagoenari edo izenik ezean hutsa edo hutsaren urrena litzatekeenari izana ematen diotelako. Eta Mikel Aiestaranek 100 izena aipatzen ditu bere liburuan. Auzo, herri eta hirien izenak, antzinako eta gaur egungo eskualde, herrialde eta estatuenak, bazter apartatuenenak eta lekurik ospetsuenenak, eta batez ere eta nagusiki gizon emakumeenak. Haur, gazte, heldu eta zaharrenak, bizienak eta hilenak. Arantza bat nuen, aspalditik, euskararakin, euskaraz hasieratik ni beti erderaz idazten dut, egunero komunikabideetan, bai irratietan eta telebistan euskaraz egiten dut, baina idatzi beti erderaz, errestasun
handiago daukat erderaz idazten. Beraz, Oriente Medio, Oriente Roto egin nuenetik, beti nahi nuen liburuak euskeraz ikusi, ez? Neurri batean itzultzaile naizen aldetik, nire lana zubi lana egitea izan da. Euskal Herritik, Gazatik Euskal Herrira barkatu, liburu hau nolabaiteko zubi edo gerta dadin. Eta gaina ikusita hemen dagoen erantzuna, ez? Kaleetan egon den erantzuna, honi hemendik 3.000 kilometrora bizi naiz, eta etortzen ezen bakoitzean harrituta gelditzen naiz, Eta benetan sentitzen dut lana heldu dela, ez? Nire lana heldu da. Eta horrek, bikoitza ematen dizu. Horren dela, 3.000 urtetik toki klabea izan da. Baina gauza bada historia potoloa, ez? Atxez idatzita, eta alde batetik dago hori, eta gogoratu egin behar da. Pentsatzen dugu Gaza da zeuzer hori, horren dela gutxi jarri dena modan, edo bere izena horren dela gutxi dagoena. Ez, Gaza da toki, gu ekialde hurbilean ibiltzen garen ontzat, da toki mitiko bat. Mitiko, beti izan da, ez? Bidaiarentzat, imperioak pasatu dira, erregeak, izan da toki bat oso garrantzitsua. Orduan, garrantzi hori eman nahi nion liburu honetan, baina bestaldetik niretzat protagonistak beti gazatarrak. Lehen eta bereziki orain, biktima nagusiak direlako.